Gabonera, Gabon Ilaski. Hasi horretik, eguneraketatxo bat, etxeko obrei eta dagokionez. Bai, tarteka joan honez. Beste kapitulo bat, bai. Bai, noski. Obra hasiko da orain. Orain arteko izan baita, diseinua hau eta beste aurrekontuak. Bale. Eta izan du liskar txiki bat igeltxeroarekin. Ze ba? Ze aurrekoan esan zidan, Jon, azteko naiz ni hemen lanean, argi esango dizut. Obra bukatu arte, ez agertu ona. Kanei, bai, utziko diatzu tarteka begira, ez. Zema denpora? Ba, 3 hilabete edo. 3 hilabetetan ez zaitut hemen ikusi nahi. Bukautagoan etorritan, nola bata, ez da baidan, eta azkenerako. Jon, ni naiz igeltxeroa, zuzara komikoa, bakoitzak berea. Eta gero bueltak ematen, arrazoi du, zenik ere beti pentsatu izan dut, bere izidarra dagoela, obra eta artista. Zatozela gure lehiakideak, pasa, arura, bale, Manez eta Ane, Olaia Nabiane, Jon Dane. Berak obra, eta obra gautakoan artista. Bai, oso ondo ekarrita, Noski, beti ere. Oso ondo ekarrita, hau, txista beste leku batetik abia. Bai, izan daiteke, bai, ondo, iritsiko da beste portu batzutera txiste horiak, aso manexane Gabon, Gabon. Ondo? Oso ondo. Kao, zuek obrak egin alizateko aurrena? Aurrena etxe, erosi. Ados. Non? Hori pentsatu duzu? Bai. Pentsatu du, batez ere manexek antza. Ez zarete ba, antigora joango. Hombre, alba da. Bai, ez da baiarik ez. Ez, ni Donosti gustatzen zait. Bale, ados. Ondarreta. Zu sortzez, Bilbotarra. Bai, Bilbotarra. Ze auzotakoa? Aldezarrekoa. Aldezarrekoa? Ba, nik aukeran ez da popularra izango, nik aukeran naiz Bilbo. Bega. Keize gustatzen da? Hasi hori borroka. A ber, politxa da Donosti begizetarako. Baina? Bilbo oso politxeran arren, niri Bilbo asko gustatzen jatu bai, Niri be bai. Eta giro aldetik eta, Bilbo, beto. Bai. Eta zaku erraldoi bat irabazi eta bat Antibon eta bestea Bilbon? Bueno, bietxe. Bietxe? Bai, ez da? Ez da beharrezkoa. Oso ondo. Kontzientzia, kontzientzia soziala. Bikain. Etxe biza eskubiaren alde eta... Baina Antigon, asmo hori da. Bai. Eta, ze panorama manez? Zertan? Bueno, etxe bizitza prezioari dagokionez, eta Antigon eta... Ba, tristura. Bai, atxekabea. Aserrea, pixka, da morrua, baina, bueno, zakua bera honditzen den, eta... Ja. Buelta baten diogu. Bueno, ari gara, pixkanaka. Proiektu batzuk ere badituzu, ilustratzaile modura manez. Baita. Museo batekin elkarlanean orain? Bai, orain Bergarako Laboratorium Museoarekin, karta joko bat hau egiten. Karta joko bat, Ni ilustratzen, Bergarako historiari buruz eta horko seminariari buruz. Eta baraja bat beraria sortu? Hori da. Ze ondo? Eta horko herritarre jolasteko eta museoa bitzeko. Hane, zu berriz, doktoretza prestatzen eta? Hori da. Bai, doktoretza egiten eta bitartean klasek emoten. Baita ere. Bai, unibertsitatean. Doktoretza zeri buruzkoa den horrela laur, Ezen zaitau tesiari buruz beti gabetzea. Bi hitzetan, zure tesia? Ba, biomasatik eratorritako konposatuetatik plastikoain. Ba, zoragarri. Kontzientzia soziala, ekologista, segula, haze bikotea. Denak, Ba, hori guztia gaur, zakura bidea. Ondo! Animo bikote, sorte hon. Euki... Seiume. Seiume euki. Begira. Halakoak badira, karri zei. Euskal Herri deteteko. Bai, ondo. Karri zuek, ez da? Karri zuek. Hola, Ian, ez de moduz? Ondo. Irla paradisiako batetik bueltan, iluzera. Ondo, azken aldia irla baten geratu ginen. Egia da. Bai. Zakua erean geratu zen? Bueno, besteak beste, aurreko finala zeuekin egin genduelako, bigarren saioa zuentzat, 350 euro eskuratuta. Bueno, hasi beharko pentsatzen, Olaia zarekin, dirutsuarekin. Bidaiatzoa. Bidaia, baina urrutira nahizu. Bueno. Nora? Ba, Mexikora. Mexiko. Mexiko, Japonia. Edo Japonia. Claro. Horrela, jaka eta horrela ez? Ez, hori ja ikusita. Vale. Esan dugu, iralden zaudetela, klasekide. Bai. Ikaskide. Eta gero tutorea Olaia, ingles irakaslea, Oiane historiakue. DBH-en. Eta dultzaina, jotezu, Oiane? Bai. Bai, egurrezkoa, hori naparra eta bizkaikoa, bueno, metaleskoa. Talderen baten basauzu bai? Bai, Lutxanako dultzainerotan. Ze ondo? Eta Alasipoko kultura elkarte. Eta dultzaina ekarri duzu edo? Ez. Urrengo miluzen. Bai, za? Adarra badako dultzaino falta. Ole, oke? Plakatu, laurtxo bat, baina... Baina, dultzainorik ezin. Ez, urrengorako diogu. Urrengoa, bai. Dituzu bilan. Sailkatu urrengora, esteko, eta gero dultzaina ekarri. Da larrain dantzin neuk, amen. Ondo? Jo. Nik ataba da.
Ez dakit programa luze geratuko. Bai, egia. Ni luze ez dakit, programa luze, bai. Bai, hori nahi eranen edo jarriko dugu aparte, bai. Ze gogorekin zatoztie, Olaia? Gogazkorekin. Eta gaur zer, beste final bat, oiane? Claro. Albada? Gutxienez. Gutxienez, ederto? Neskak, ongetarri. Eskerrik asko. Joane eta Aner, Gabon, ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Ondo. Epa, eska, pentsatu eta bai, ondo. Nondi gatoz? Arantzazu eta Igorretik. Arantzazu eta Igorre, Bai. eta Igorrenik ezaguna nuen, Arantzazu antza Igorre aldameneko erritxo bat. Bai. Zuma biztan ezarete? Laureun da. Nire jakin ez dakit ezer, alegia, hau esaten ere, baina enuen ezagutzen herria, Lareun biztan ezarete. Bueno, zuia martxa egin da? Bai, nik ja dimerantza pasa. Dimera. Bai. Baina, bueno, azteko, kurrikulumari dagokionez, ikasten eta zertan? Ibez. Ibez? Osa, bueno, kafid edo... Bai, bueno, dena, Bai, dela, bai. kirol zientziak edo Bai, hori. deitu nahi duzu modua, baina Ibez esan da ulertu dugu. Horixe. Aner? Ingenieritza elektronika. Bale, zoragarri. Eta non elkartu gara? Txikitetik. Eskolan batera ikizite. Ungetariko lagunak zarete? Bai. Bale. Ondo, zelan animatu zarete, zuek, etortzen? Ba, nire urte betetza izin zan eta eskatu nauntzen opari moduen. Epa! Opari izana? Ze pariona? Bai. Eta opari horrekin, hori dan oparia bere hortan, edo diru pixka bat ere? ez? Bai, ez da? Ondo legoke? Bai. Miluzera etorri garaia, hortik aurrera diru pixka bat irabazita zer? Bidaia bat. Bidaia, nora? Gauz edo Japonia edo Tailandia. Ah, Tailandia? Bueno, Bueno, ez da erdere. Ez du gara hori oraindik? Urrun. Bai, bai. Bale, irabazitakoaren arabera, zehaztuko dugun orantzkoa. Hori Gora, behar. gora, mila metrotara dago. Bai, urruti. Hasiko gara Miluzen, eta ikusiko dugun ora, ados? Bai, bai. Hau pazuek, ongetarri, Bai, eskerrik asko. Ondo entzun, hau gurrantz du, Miluzeko sakuan, gaur, 4.000 Zeba! €50. Publiko honekin urrun joateko moduan, Ja, Apa Mondra, arrasatetik, Aupa! Arizmendiko lagunak. Olatu txobat izan hori. Arrasatetik, bat ingugan, ora. Arizmendiko lagunak, gabon! Venga, hola zuen? Bueno, segurako abazuek, eskerrik. Ondo! Joan Aner, azteko, zeuek erabakiko zie, ze probarekin hasi, zeuek, zeun buruntzat, fotokumeak ikusi makusi edo tribuaren berbak? Ikusi, makusi. Ondo, manesetan entzat, Fotokumeak. eta tribuaren berbak, Olaia eta Janentzat, oianen, os. ondo? Txirritatxo, manesanen, zen nahi du berak, ba Michelin izardun jatetxe baten egon, orduan zuekin batuko da? Zuek dirutxue bildu, Miluzen, eta gero irurok Segi biltzen, Oso romantiko. Manesane, oinak hitzak hauek, gure herrian bada, Izarrik. bateko eta Dastatzeko. ta aspalditik badut, Gogoa. plazer hori, Dastatzeko. baina ezin gauzatu nahi, Hori. arazotxo bat, Tarteko. zakua irabazi behar, Da. joan al. Izateko. Bueno! Bai, ondo. Bai, arroz. Olatua bezala, gero... Karrasi ere bai, Ondo, ariketa ondo. Akatz bat, akaso? Bakarra? 70 puntu, bikote. Oso ondo. Olaia oiane. Abereak eta? Bueno, Baditu zuei abetzan? ez. Gizajua. Bueno, gixagoak bai. Hobeto daude beste batzuen zaintzapean, ez da? Berbetan agertuko zaizkigu, hementxe berbak. Eta... Guazen, demora Olaia. Zezen antzutua. Kapoia. Zezen antzutua oiane? Joder. Vale. Oiane? Idia, Noski? Ardiaren kumea. bildotza, Bai, urtebete arteko zaldia. mosala, Moxala. Asteme gaztea. astaina, Aker antzutua. aketoa, Txerri emea. garainoa, Zezen antzutua. Idia, Ardiaren kumea. bildotza, Urtebete arteko zaldia. mosala, Asteme gaztea. astaina, Aker antzutua. aketoa, Txerri emea.
Ai, kapoia. Zezen antzutua? Idia, Ardiaren kumea? bildotza, Urte bete arteko zaldia? astaina. Bai, txerri emea ahardia. Eta irriz txiki hori azken segunduan punturik ez? Baina, momentuz, hemen programa luzie data. Joana Ner, zer? Ondo, danak esmatukuz? Bai. Batetik sortzira, ikusi makusi. Pasta. Makarroiak, espagetiak, ramena, ravioliak, lasaña, kaneloiak, gnocchiak, tortelliniak. Bo, Espagetiak? Joane? Gnocchiak. Lau. Tortelliniak. Zazpi. Makarroiak. Bi. Ramena. Iru. Ravioliak. Lau. Kaneloiak. 6. Lasaña. 5. Espagetiak. 2. Gnocchiak. 8. Tortelliniak. Zazpi. Makarroiak. 1. Ramena. Iru. Ravioliak. Lau. Kaneloiak. 6. Lasaña. 5. Espagetiak. 2. Gnocchiak. Zazpi. Epa, tortelliniak. 8. Hau, pane! ondo, Bai. Pasta zaleak diok. Bai. Gnocchiak dira, bereziak, Ba, Hauek dira pataterekin, da gero behar dute saltxa asko, bestela zapore hondirik ez, baina markagailuan ze zapore, oso-osoa, Oso, puntu bikote oso, Sukaldari zara. Ni, bai. Sukaldari trebizara. Jatunare, bai, baina... Bai, bueno, sukaldari zara, bai. Zuek, hortan, bikotean, rolaketan nola dituzue banatuta? Honek sukaldatu, Bai, Ni zukaldatu. oso ondo gainera. ze txaka egunero ez? Ez egunero, denetatik pixkat. Manes, zein da, Anek espezialidad. platera garbitxu. Bai. Bai. Zukaldatuta garretu. Eta, Manes, horrela plater izarra edo? Piper betea... Gustoko guzu kozinatzea. Ni bai. Zara begira, Bai. eta neri jatea gustoko. Bai, asko. Garbitzea ere, bueno, egin beharra dagota. Egin beharra dago. Inintzioak eta zer moduz? Oso ondo, bai. Bikain hartu lekua. Olaiak gane bestaldean. Olaiak eta gane azteko, bai? Bai. Momentuz oso ondo. Segi hortan, denbora. Zapaldu jaitzi eskiarak, Bai, gora, igo eskiarak gora eskiarak. aldapa. Eskiarak gora, eskiarak mekanikoak. Bai, oso ondo. Arrautza, ez. Bai, arrautza. tortilla egin, tortilla jan, Ez da tortilla. Ez da tortilla. Pastela, bizkotzoa. Bizkotxoa. Joder. Giratzen, giraria, taxista. Bai, taxian eraman. Oke, Hospitalera zorabiatua, eraman, ambulantzia. Ez, aztu hori. Bat da. Taxista. Gidaria. Ez da taxista, idaria hori da? Gidaria. Zu eraman, zu gaizorik zaude eta eramaten zaitu. Hospital. Zer Oka gertatzen da? egin taxian. Ez. Bai. Oka egin beraren Bai. kotzean. Lagunaren kotzean. Zer egin da, Gidariaren kotzean. Baina zer egin da, bera? Oka, Baina zer gertatu zaio? Botaka. Gaizorik dagoela? Zorabiatu, zorabiatuta. Zorabiatu egin da hori bai. Kontzo berende. Sí. Mari, Mari, Ni Ondo. asko marieten nahiko txien. Ni umeta, Ze txarra da hori. eta ni umetan nintzen asko zorabiatzekoa, eta gero abixatzeak lotxa ematen zidan. Ondorioz. Bai, egia zan. Ni orain gidatzen espanuen be, aurrien, Kontuz, bueno, eh? baina atzien, Bide Ondo, bat, eh? Ane, sukaldean da, bizkotxa oso ondo egin duzu. Ai, no. Xamurra, eta. Eta. Danak, iruro baina, Ondo. oso ondo. Olaia eta Joane, marea barik hartu lekua ondo, Joanetan Estaldean. Opa, beldurri gabe, proposamena gota, eta denbora. Hotz, hile. Bai. Hile, Tutankamon. Ez? Hilerria. Zer behar dugu? Ez, Bat, tumba, ez? Hori, tumba, beha euskeraz? Ba. Kaixak. Hilkutxa. Hilkutxa. Azeitunak jan. Ez. Pipak. Pipak. Ez. Matzak. Bai. Monteberri. Oso ondo? A ver. Mama bi, paseoan. Ez. Parranda ostean, etxera, buelta. Hor. Itxasoa, olatuek. Ez. Etxera joan eta ez tozu topetan. Ez.
Para beste, ez? Etxe Etxera? bat? Bale, etxe. Zer da hori? Iskiarak. Ez. Aldapa. Ermita. Ez. Kurutzea, mendia. Ez. Mendia. Zer da hori? Mendira zoaz. Jarri. Montaña rusa, ez? Bai, eta, dira? Bilagun. Bai, oso no. Bai, hartu lekue. Ondo. Bilagun. Asko zabeto. Bi amama baina. Bai, ez da? Azita bere gala. Bi amama. Bueno. Bi señora. Ia proba bertan bera utzi, nola? Ondo, Bi señora Errusia mendian. Bai, momentu iranak batean, asmatu. oiane hasita Errusiarrarena egiten. Iruna baina ondo. No. Ondo. Eta ze ondo pasa gainera? Bai, Hori Joanean erba, beste hainbeste. Hartu lekua, manexetan bestaldean. Hirugarren erronda. Orain artekoak politak. Ondo. Animo, demora. Ondo. Zer da hori? Kuadro bat jartzen naizea. Ez. Maiua. Eskultorea. Oso ondo. Hegaztia. Bai. Arranoa. Arranoa. Bai. Lehenbizikoa, begira. Bilagun. Zerbitzariak platero bat jarri. Sukaldaria. Txirrindo. Ondo. Bueno. Zela, hori... Delivery, ez? Bai, bueno. Deliberiak ematen dio... Janaria, bezeroari. Bai, bera da. Banatzaia. Oso ondo, hori bai. Vale. Ondo. Zeuketan arte, Noski. hemen jarraitu behar da. Claro, etengabe bueltatzen zaiguane. Non zen, egonaldia? Cardiffen. Cardiff eta Delivery, noski, banatzailea ere, bai. Ondo, Bo. Danak haupazuek 70 puntu. Bide batez, hane ez omen da atzerrian eginiko egonaldi bakarra, ez da? Cardiffekoa? Polonian ere naiz. Polonian. Bai. Zema demora? 6 hilabete. 6 hilabete. Bai. Noiz. Duela 2020 Ez, an. bai dinot, negu ja. aldien. Neguan. Eta? Gaizki. Gaizki? Hotz eta ilun. Bai, Eras oso gogorra? oso ilun. Bai, oso gorra. Bueno, ondo pasatzen duen. Bai, oso Vale. ondo. Bai, ilunpetan Bai, moldatzen berotu ginen ondo. Eroklefikoek, manexane, prest? Bai. Lehenengo da, denpora. Abeslari horrek jotzen du... Arra... Bai, Arra... A ver, instrumentu bat. Arra... Zein da hori? aktore bat. Arba dela entzuna ezatik? No, Arpa. Ez? Arpo... Zein da? Monika Bellucci. Monika Bellucci, aktorea harmonika. Bellucci. Monika Bellucci, bai. Belgutxi. Bueno. Nola? Belgutxi. Txikuzat. No, jaka kontuzu. Rapa eta humorea. Ondo. Bigarrena zuek, denpora. Gozaltzeko jan dut. Opillak. Bai. Bai. Asko, badirula, pila. Opila. Ondo. Ondo. Gozo gintzan, bizkotxoa, opila. Ondo, Postrea zure kontu. Berroita dar puntu dikote ondo. Olaia eta oiane, zer? Erlifiko batzuk? Bai, Ondo. Errusiar mendian modun da, zakigu, non hasi da non amaitxukun. zelan izan da hori. Lehenengo da, zuek, denpora. Zure jarrera hori, Eguzki, bero, zure jarrera hori bero, neona zer da, ne. Vale. Nola da, ne. bai, Eguzne, putz, zer gertatzen ari da? izotza dago... Ez. Ez. Igortze, horreza igortze. Irakiten? Ez? Joen, berone... Berone. Ze berone. Zer ikusten dugu? Neonaren zeinu kimikoa, ne, eguzkitan da, eta ikusten zu blai eginda, urtzen ari da. Neurtzen. Neurtu. Neurtu. Urtzen. Ne, urtu. Urtu. Bueno. Ne, urtu. Ne, orain. urtu. Bai. Bigarrena zuek, denpora. Sudurrean duzu. Odo, norta? odola, odola. Bai, oso ondo. Erantzunen jaunako pertsonaia Frodo, F eta R kenduta, odo. La nota, odola. Oso ondo. Pitik bat. Berroita mar puntu, ondo, bikote. Animo. Joan eta ner. Erolifikuek zer, aurre egiteko prest. Hauza, bai. Bai, ondo.
Bota aukerak, Ez geratu zeilik, lehenengoa, denpora. Ze aterki da zurea? Kotako, koloretakoa. Oso ondo, oso ondo. Koko erdia, hortik hasiko gara. Ko eta loretako bat ikusten dugu, loretakoa. Ze polita loretakoa, ez da? Ondo? Gero jateko, loreak, jate dira, Goi mailako sukaldaritzan, eta... Bueno, eta sukrezkuek alzuz egin. Manetxek prestatzen dituen pipar betetan eta lore batzuk. Ondo? Bai? Bigarrena? Bai? A ver. Jon Aner, denpora. Zure laguna da? Txin. Bai. Txin. Segi irakurtzen. Txinatarra. Bai. Joder. Ondo. Ondo. Txin. Zati bat behar dugu. Txin, a, ta, raiainkoa, txinatarra. Bikain. Bitik bi. Bai. Egun puntu. Bai, Joane, ondo, bai, Anerrere, bai, ez zute goina. Eta Erne, Ilazki. Zer? Hau ez da zazpiki, hau da historia. Gaur publikoa. Bai. Arrasatetik, Arizmendi ikastetxetik apazuek. Arizmendi ikastolatik, zehazki. Eta? Azterketak pasaberri egituzte. Zer moduz azterketak? Txarto. Matematikakoa zer moduz? Bono denetik, ez da? Erne, gero txukunago ikusiko dugu, hemen erdi zartatuta daukat, baina Arizmendi ikastolako DBH lauko ikasleen matematika azterketa daukat hemen. Erne, egoeraren testu ingurua, aipatzen dute batetik. Wow! DBH laugarren mailako ikasleek, ikasbideirako dirua biltzeko, Migiluzera joatea erabaki dute. Eta hortik aurrera, zeregina, publiko bezala joateko 110 ikasle ditugu guztira. Bertatik 76 ikaslek joateko gogoa dute. Besteek ez dute gogorik. Oso gaizki, horiek, baina bueno. Gogoa duten horietatik, 32 ikaslek entrenamentua dute. 14 ikaslek ingelesa, 20 ikaslek libre dute, eta bar. Hori guztia planteatuta gero zeregina. Kalkulatu, kontingentzia taula eginda, probabilitateak. Ikasleak Migiluzera joateko gogoa izatea, zenbateko probabilitatea duen. Ikasleak arratsaldean entrenamendua edukitzeko probabilitatea, eta bar. Agertu gara, euren azterketan, eta denek 10-rekoa. Zorionak! Eta agertzen gara argazkian, Ilazki. Ja baiz ez zaila hori. Azterketan. Kontingentzia. Baina zuk, imaginatu, DBH lagu ikaslea matematika azterketa egiten orduri, eta gu hortxe. Miluzeko argazkian. Nahi zu publikara joan, entrenamendu aurkaz. Hapa Arizmendi ikastola, Oso ondo. Venga, va, ospatzeko. Jo, Miluzeko eskuaren deia darra, mesedez. Epa! Oye. Eta orain, kalkulatu zuri adarra tokatzeko probabilitatea zemateko zen. Utzi orain pakia mesedez. Entrenamentua augatzen. Manexane, lehenbiziko eskua. Nahiago nuke, baina naiz horietakoa. Epa! Ni ez. Ea? Ze ez izen hartzen dute errezilgo herritarrek. Astoak, akerrak, igelak edo ardiak. Akerrak. Zergatik? Bueno, ala dira. Ondo? Bukala? Eta entzun! Around the world, abestia. Beyoncé. Han. Epa! Txak. Musika. Txak. Txaka, bokala. Oso ondo. Hirugarren erronda. Ze urtetan izendatu zuen UNESCOk Erromako Koliseoa gizateriaren ondare. 1930an, 80an, 2000 urtean edo 2016an. 1980an. Oso ondo. Bikain. Bukala zuek? Egin dugu, Erromara, bidaia erromatikoa. Ez, oraindik ez. Romantikoa ez. Erromara, ez, beti da. Erromantzea, bai. Erroma oso romantikoa. Boa, ederra lekua. Aurrera, Bai. entzun ba. Otso marmaradun bat ikusi nuen oian beltzian. Ai, aitatxi, jondoni, galderio zu begian. Zenbat musikarik osatzen dute Kalakan taldea.
3, 5, 7, 9. Zazpi. Zazpi? 3. Oso ondo. Kabatzuk eta bokala? Egiteko, onena, Bokala? Bokala. O. Esaterako? Zereako. Nahiago nuke, baina naiz hoietakoa. Olai oiane? Lagunak egiteko onenak, paso, ez? Bega ba. Manexane, azken erronda? Bega. Bega. Ze koloretako txapela du? Popeye, marinelak, gorria horia, urdina zuria. Popeye marinera. Zuria? Zuria? Ando? Bai. Olivia! Egiten zuen. Bokala? Begira, nahiago nuke baina naiz hoietakoa. Lagunak egiteko onena, lotxarik ez duena. Bai, Bagara pizka bat, ez? Horrelakoak. Ondo, komo dina? Manexane? Bagara, da batez be, eta onerako dinotzut, zeu. Zabala. Zabala? Ondo, zabal. Esker, gozo. Ola jauian, bierneskuan. Zebuena. Ixo, auzokideak ere entzungo zaitu. Ze udalerretan dago Matxitxako lurmuturra. Bermion, Mundekan, Bakizon, Ondarrun. Mundakan. Ez dago Mundakan. Ai, ene. Joan Eaner? Bermeo. Oso ondo. Bermion. Bokala? Bermietik Bakioroko bidien, gaztelu gatxon duen, ederto. Ola jauian entzun. Semetatik badator semia, batzuk nahiago eta bestiak kemia, batzuek mariak, ormo gaugariak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Horrela jarri zuen jaunaren legiak. Mafia talde entzun dugu, ze urtetan kaleratu zuen, Gazte Arruntaren koplak kantu hau. 2014, 16, 21, 25. Bai, baina ez dakit. Ba, 2016an. Errebotea? 21. Eta hautsak arrotu. Bai. Zale, zuek, Aner? Bai. Bai, bokala. Zaleak otu zareten. Bai, entzutegu. Bokalak. Ola jauiane, aurrera. Ze sukaldari bihurtu du astronauta adimentxuk. Eneko Atxa, Martin Berasategi, Javi Rivero, Pedro Subijana. Martin Berasategi. Ondo. Houston, garrote, esan aluke honek. Bokala? Bai, eza, I. Aurrera? Bai. Aurrera? This is the rhythm of the night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of the night. Oh yeah. Oh yeah. Ona. Baste talderen da entzun duguna bestia. Throne, Corona, Cetro, Princess. A ber, lagunek itxekonak, bai, kalerako bai. Baitare. Ez da, errebatea. Tron. Princes, vale. Princes. Ai, Corona. Bueno. Bokalik ez, azken erronda eutxi, Ola jauiane. Zein da argazkiko lorea? Margarita, Izpilikua, Lioa, Malba. Izpilikua ez da, Malba. Malba. Errebotea? Lioa. Izpilikua. Osai gozoa. Urrezko aukera, manexane, bokal bat. Bai? Esan, Ez dago urik, pista da hori beharraztu da. Ixo, auzokideak ere entzungo zaitu. Komodina jokoan. Manexane, ez dago zer galtzeko. Benetako algara honena. Ez, ozena. Ozena, barkatu? Kiri, haren bamba. Baren bamba? Barre igual kilimak edo? Benetako algara zuna kilimaren ondorena.
Bueno, komodinik ez dugu banatu kasu enten. Beste bat hau, joko. Aukera dago, Jone Aner. Hirugarren eskua. Azken finean egia da. Nola du izena, audio edukiak jasotzen dituen EITB-ren plataforma berriak. Luau, ruau, guau, muau. Guau. Gure audioa. Bai. Bokala? Bertxio bat. Adimentxu, guazen. Neska gazte bat ezagutu du, hiru aste badirela, esango nuke begia. Wow. Guau. Ze kanturen bertxia egin du Adimentxuk. Bazkalosteko kafea, badira hiru aste, kideari edo anek idatzi dizutaz. Ode, ze xoka, Gotxe bigatu zara? Bai, ba? Badira 3 aste. Neska gazte bat ezagutu, hiru aste badirela. Mikel Urdangarin rantxeran kantatzen, kontuz, Guau. Erne. Bokala? Horrela. Zodiakoko zeinu dute irailaren 23 eta urriaren 22 bitarte jaiotakoek. Libra. Zuzara? Bai. Segunetako zara, Aner. 17. Urriak 17. Banekien, Libra. Bokala zuek? I. Segi balanean. Zer eskutatu dugu The Arkies taldearen kantu hontan? Sugar. Sugar. Polita. Oso, bai. U. Oso ondo? Beira, galdetu gabe. Ondo. Ari dira ikasten hauek, ondo. Azken finean, egia da, esan da. Zainduz gero, Komoina lortzeko aukera. biziko gara. Zainduz gero elikadura, biziko gara gustura. Bai? Bizkorre, Ondo. Bai, eta zuzen. Komodina! Markagailuak, adi, dano, gauza bero-bero. Eta komodina, manexane, berrundo gai, olaio, jane, lane undalaro gai, eta komodina, joanek eta derre. Zein da zuzena, serio jarriko gara, konzentratuko gara. Manexane, lehenengo errondan, eskaladako materialak dira. Gri-gria, ertz euskarria, magnesioak, askoak, atuoinak, mosketoia, azpantarra, ABS, eskafandra, arteka trabagailua, soka. Katuoinak. Noski. Ez dinoztekoak. Hola, Iane? Mosketoia. Ondo usteko. Joane Aner? Magnesioa. Hau, eskutan. Manexane? Kaskoa. Harriren bat. Eroriz gero edo. Soka. Oinarrizkoa. Gri-gria. Bai, segurtasuna mantentzeko eta. Arteka trabagailua. Ondo. Azken erantzun zuzena. Hola, Iane, komodinik ez daukazue, arriskatu behar. Aukera. Komodina dekogu. Ez? Ez, pentsatu dut. Ertz euskarria. Hau asmatu egin dugu. Joane Aner? Komodina. Komodinarekin osatuko dugu. ABS, Oso ondo! erortzea balazatzeko gailua, 150 puntu, Joanetan errentzat. Hola, Joiane, zeuek hasita, bigarren errondan, Bilborekin muga egiten duten herriak dira. Zamudio, Herrigorriaga, Barakaldo, Arrankudiaga, Sondika, Lezama, Etxebarri, Loiu, Basauri, Alonsotegi, Erandio. Barakaldo. Ondo? Joane Aner? Etxebarri. Otxarkoa gadu mugakide. Manexane? Basauri. Bolueta Santutxu. Alonsotegi. Ondo? Zamudio. Zuzen? Manexane? Erandio. Topa Erandio.
Arrigorriaga. Azken erantzun zuzena. Sondika esan nuke. Sondika. Bai. Uste bai. Beste taula bat. Beste madarregar puntu. Joan Aner, zebe kasiko zarete. Eta 3. errondan, Gmail aplikazioko mezuen kategoriak dira. Sarrera ontzia, izardunak, atzeratutakoak, birziklatuak, erreserbakoak, mailegatuak, espama, zaborrontzia, bidalitakoak, zirriborroak, garrantzitsuak. Sarrerantzia. Jasotzeko, noski. Manexane? Espama. Bete, egoten dau. Zaborrontzia. No. Bidalitakoak. Baita ere, Zirriborroak. antesian eta batzuk. Izardunak. Fijo? Bueno, vale. Joan Aner? Atzeratutakoak. Programatuak. Komodeina daukazue? Ba, komodeina. Ez da. Badezpada? Garrantzitsua komodeina. Ondo. Garrantzitsua mezuak ere. 150 punturekin aurrera Manexetan. Eta markagailuak honela geratu dira, 520, Manexane osondo, 220 Laiato Jane, Joan Aner, 780, hau batzuek. Hauxe ba, iraleko gure lagunen. Azken saioa, bigarrena egia da, ibilbide laburra baina emankorra izan dela. Bai. Final bat jokatuta 50 euro badaramatzago etxera. Eta zer gehiago, Laia? Eta esperientzia. Gustora aritu zarete? Oso. Bai. Bai. Oianak zer dio? Oso ondo. Barrea eskopota ditugu hor mimika egiten. Bai, ez da. Guk ere oso ondo pasatu guzuekin. Pena, dultzain eman alditxo bat edo. Ezin izango da. Hemendik kanpo igual? Bai, hori Iraleko seguro. kuadrillarekin topaketa bat, Elizateke txarra. Arazorik. Beste bat arte bikote mila esker. Final erditan. Maiko bi muturrek aurrera egin da. Ondo? Manex eta Ane. Ane eta Manex. Bueno, Manex. Hori da. Ez, bikoteak hartzen du izen bakarra, nahi baduzu. Ah, klaro. Manexen barruan Ane ere bara... Jo, eske, hau destinua zen idatzita zegoen noski. Joan eta Aner, Joaner. Bai. Bueno, Bueno, nahiko pozik egia zen, txaro bero bat bitalde. Bueno, bereziki iritsi berri dagokien ez, egin ditugu lanak. Zaten da, ondo eta azkar usoak egan, eta gizer zuek oso ondo, Bai. Eta azkar gainera, Bai, dioan erre gainera, hori konfirmatuz. Ondo eta azkar, komeni erantzunak ematea sokatiran, errenta izan duzu puntutan iritsi berriak, beraz, Manex eta Ane, erantzute lehenak, hartu lekua, eta guazen sokatirara. Denbora. Zein da Suitzako diru ofiziala? Frankoa. Frankoa, ondo. Zenbat abesti ditu Gorka Urbizuren hasiera bat diskoak? 10 ditu. Ze irakasgaitan ikasi genituen zenbakien multiploak? Matematika. Boi. Zein bi kolore ageri dira Marokoko banderan? Gorria eta berdea. Bikain. Eta zein kontinentetan dago Nazio Batuen erakundearen egoitza nagusia? Amerika. Ondo. Zein da Paraguaiko hiriburua? Paraguay, Asunción. Asunción, ondo. Abestiaren arabera, zenbat astoren gainean ari dira trompeta jotzen 14 atxo? 7. 7. Aurpegiko zein zatitan duzu min konjuntibitisarekin? Begietan. Ondo. Zei hilabetetan izaten da Bizkargi eguna? Uztaila. Maiatza. Eta Ingalaterrako ze talderen abestia da Hey Jude. The Beatles. The Beatles. Ze urtetan sortu zen Egurra eta Kitxo taldea? 2008. Bai. Eta zein animaliaren sinonimoak dira marasma, aramua eta ainarba? Armi-arma. Nork aurkezten du argizaiola saioa Mikel Pagadirekin batera? Zuaitz. Aitziber Grados, zenbat ordu ditu egun erdik? 12. Eslovakiako hiriburua zein da? Bratislava. Zer dira hien artean, koldarra eta ausarta hitzak? Antonimoak. Ondo. Zenbat alde ditu erronboideak? 4. Ze elementu kimiko da diamantearen osagai nagusia? Karbonoa. Karbonoa.
Eta zein da, taula periodikoan agertzen ez den izki bakarra. Zeta. Jota, ze poeta klasikoak idatzi zuen Odisea? Paso. Homerok. Eta zein da Julen Goldarazena abeslariaren izen artistikoa? Paso. Flakofonki txilmafiakoa, zein herrialde dago Kolombia? Bai. Oka ondo, Hala du izena, flako bai ez da, flako esan da, gizon arruntaren koplak eta bar. Ei, zuek, zesoka tirona, upa zuek, Epa! Ikain, Eusten, joanean errazondo. Momentu baten honek abiar bizi hartzen du, harrapatu baitu. Zelan zauzie? Ondo. Leku hartuta. Etorri miluzera sailkatu. Hori. Ondo. Urrengo miluzen. Torriko zarete indartxu gogotxu. Bai. Gu prest, zuek azegoteko. Haupa zuek! Edo hitz bakarren esan da? Manes. Ondo? Ze gustora, ez da? Bai. Aiko. Programa osana, eroso, bai. Halako sokatira jokatuta sailkatzeak ere, estelako, Bai, ez? ongi dugu. Eritu bat ematen dio, ja, hau borobiltzea aldera, zakua irabaziko bagenu. A ver. Zuek prest? Bai. Eta Antiguon ja etxe bila edo hasi edo. Bueno. Etxe bila ja, baude. Oinarria finkatzen aldela. Hori da. Hirugarren saioa gaur, zakuan, jokoan, 4.000 euro! Etxien bila ezeko, ondo, batera goteko gustora bai. Etxea bilatzeko lupa bat, erosi, nahi baguztue. Bizkanaka. Hori da. Publikoaren babesa ere bai, Bai, hau zuek, Mondrautarrak, Arizmendi ikastolako lagunak, DBH lau, matematikako azterketa gainituta oso, zerrekazko zerketik. Zima biluz ez alegongo die, gero ikusten eta gero zain askotan zesta puntaz gozatzeko. Winterra, Bai, edarra izaten da, Txapelketa. Bereziki? Gero txapelketa ez berdinak egoten dira, bai. Bertatik ikusteko. Bai, ze giro. Hazen musika eta ze ondo. Ona. Oso ona. Pentsazu inoiz, aplikazio hori momentua da, ez? Bai. Pentsazu inoiz, zutani jungo bagine lehiaketa batera, miluzera esate baterako bikote, ze gaitan onak izango ginen? Ze gaitan? Gaurko finala, zuketanik atara. Bai, ez da? Gaurko finala, honeketanik atara. Ia, Manesek. Musika ez. Manesek eta Manesek bikote modura, Basari ez da punta sale? Ez. Bueno. Ikusita, holan? Zer bai. Zer txu. Ondo, Antxoni Zarra izan dakoa, baina aspaldi. Bai, beste garai batzuk eta... Zemat urton zinen zesta puntitzen? Nik 4. Bueno? 4 urte, bueno. Ikasi egin nuen, eta ikasteko behar da demora pixka bat, Gero, telleria anaiak. Bai, horixe. Euskitzeke aipatu zauen. Aritu ginen, eta... Telleria anaiak. Gerora buelta egiteko asmoa, baina Gernikara joan da ikuste duzu nola jokatze duten. Manexane, sorte honon, etxeko danak adibe bai, gaur galdetuko duguna da. Aurrelari, postuan, jokatzen duten puntistak dira. Aurrelariak behar ditugu, denpora. Aritz Erkiaga. Arai Lejardi. Tomas Urrutia. Unai Lekerika Beaskoa. Leke. Ales Goitiandia. Maite Ortiz de Mendibil. Iñaki Osagoikotxea. Gorka Sorozabal. Elena Barrenetxea. Frida Watkins. Diego Beaskoetxea. Egi ez dut egingo dugu. Seiak atx daude. Egin aldaketak, Manesane. A ber. Itxaron. Vale, ditugu. Eta orain aldatu bost, itxaron. Aldatu bost. Bat, berdin bost. Bi, eta, jazta hola. Hola. Hiru akatx. A ber, zemat aldatu ditugu. Hiru aldatu ditugu. Bai. Eta orain hiru akatx ditugu. Pues... Alordun, bat atzea eta... Nazuna. Hemen. Egunon.
Ez que ez da izen zudien. Bat eta bi. Eta, hola. Vale, bi, bueno, ez que ya azut ez. Labakatx? Bultatu zera. Haure bai. Eta Frida Watkins. Ze, listo. Beste bi irgun, no? Bota bat. Bat. Ya estoy. Bi. Ez da gutzi. Ikusi ondo izenak, Zef, famoso ez. Bai, hoi deia, ibez. manesane, Hoi desastria. urrezko galdera, Abeslaria. bi zaharrenak dira, denpara. Bota. Hau, aiuz. Vale, entratik. Bai, ala. Ze moduz? Oso ondo. Igual, unai. Bueno, ez. No, aldaketa batzuk onak izan dira, Bai. Bai, baina, bueno. Iñaki Osagoiko etxea. Mesedez ez eraman ez eskora, bai eskoan utzi. Bai? Aurrelaria eta historiako onenetakoa. Noski. Benetan, Bai. dokumentala ikusgai. Bai. Igual ikusi beharko dugu. Tani poster batako tetxien. Alex Goitiandia, bai esko ere muan. Goitiatarrak profesionalak izan zituen, aita eta aitite ere, esango nuke final batean galduruen honen kontra. Benetan? Egurra jasota bai. Euskal Herriko txapelketa bat edo. Gaztetan, zamat urte edo. Nik 16 edo. Iepa. Gerora bakoitzak bere bidea egin du noski. Diego Beasko etxea, beste mitiko bat, bai esko ere muan, bai? Miamin, jaio zen, aitak bertan jokatzen zuelako. Frida Watkins, ez eskoan. Zumaiar atzelaria Gutxinaka. eta emakumeen goi mailako txapelketa jokatzen dituna. Leke ez eskoan. Bai? Bueno, barandika aurrean, lekerika atzean, ez da? Gernikarra, indartsua oso, artista, oso maitatu gainera. Eta miluze finek bera eta goiko etorzi, Egia da! Leke eta goiko gazte hon Oso ginen, ondo, bai. Elena Barrenetxea, bai esko ere muan. Eta polita da, pilotari Durangarrak idatzitako gutun batek zerikusi handia izan baitzuen Ezkurdi frontoiaren eraberritzean. Bera, gutuna idatzi eta bueltan. Baste derra. Bera. Ondo? Bai esko ere muan, Tomas Urrutia, zuzena da? Donibane Garazin jaioa, horrelari bizkorra, eta baskerekin osatu du, bikotea, azken txapelketan. Aritz Erkiaga. Izena zer? Zagun? Izan beharko litzateke? Ja. Ez esko ere muan, Erkiaga. Egungo Izarra handia, Maite Ortiz de Mendibil ere aurreko kuadroetan ikus dezakegu, atzean, aritzen dira berriz, Araile Jarri eta Gorka Sorozabal. Oso ondo, manesetan, 350 euro eskuratu Ondo, dituguta. ondo. Eta aurreko saioan beste 300 izan ziren. 650, oso ondo. Biraitxue forma hartzen. Askanaga. Baina horrek 350 euroak aldatzen ditugun? 1000 euro gaitzik? Bi zaharrenak dira, galdetu dugu. Unai Leke, Maite Ortiz de Mendibil aukeratuen artean. 1000 euro jokoan urrezko galderan. Zuzena da. Goikota, Diego! Bai! Bueno, Izarra handiak, aipatu ditugu. Manesita ane! Zagurik ez, baina denera 650 euro irabazi ditugu 1100. Bikote ona, zoragarria, 6 bertan.